Ai, Saro, ni taukat posa. Nite bai. Bai, zu esamena olako, gure maila beharra. Saro, beste exito bat egin duzu. Disko berria atera barri. Zer, zelan da, zelakoa da disko hori, konta apurtxu bat. Ba, egiz esan, diskue da niretzako saiatu nazeiten apologia bat fantasiari. Iruditzen jatelako ez garela geratzen bakarrik gure imaginazioekin. Eta gauzela danok ja lar kargaute, kanpoko inputekin, da ez dugula sortzen, ez, guk barruen dekogun hori. Umiek bez, sartzen dut zegoia pantalla bat, edo danadalakue, eta ja hauren mundu horiek ez da bez esperimentatzen. Eta nik diskonekin nahi nebana da, ni bizi zenaz beti maite minduta Alicia en el País de las Maravillas ekin. Ez da gauza. Edo Charlie, la fábrica de chocolate. Eta esan eban, nipe nahiot neure bat, nik zer dekoz nire buru barruen, ez? Eta orduen sortu neban nire limoizko unibersoa. Eta egiz esan, askotan iruditze jatelako ikusten dugunean heldu bat edo ume bat, imaginazio asko dekona, esaten dugula persona hori ez dela serioa, edo ez dela heldua, eta iruditzen jatan niri fantasia oso mundu serioa dela, eta landu behar dana eta pilo bat dekoguna bertatik ikasteko. Eta orduen hau da nire fantasia asko mundue. Aixe politxa, esan duzuna, ez? Fantasia behar da, azkenean behar da igual pizkate aratzago ikusteko, ez? Bai. Hortik, sormena hortik dator, azkenean apur bat, ez? Fantasiatik. Bai, eta perspektiba pixka bat lortzeko, bestien munduak bai ulertzeko. Askotan enbiogu karikaturizau gure gauzak, ez? Ulertu ahal izeteko. Eta pixkat norbera ezagutzeko bai, dano gara barruen oso ezberdinek. Deko guzpilo bat berzino norberanak. Azar egoten dana, erreta egoten dana, ez dakiz zer. Eta orduen, bebai aukera emotie, horrek danak batera bizitzeko ere moat sortzi ez dela inkoherentea, ez? Egun baten oso alai egoti eta beste egun baten erreta egotie. Osa da, zure barrutik benetan sortutako disko bat, nahiko personala dela esango dugu, ez? Bai, gainera badauz kantu zehatz askotan nire persona oso inguruko oso maikie idatzetako kantak die. Bai, Bai, adibidez, kantu bat dau Aki deitzen dana, bigarrena da. Eta nintzen pentsatzen, dano garela oso zirkunstantzialak. Hau da, askotan uste dugu gure bizitzaren partea hundixen meritua dekogula, baina berez ez dekogu. Ez dugu ja ezerra aukeratzen. Ia da, haus askoa, edo sorte hona aukiozu, edo ez aiona, edo dana delakoa. Eta nik sorte handi aukion nire etxien jaio izanakin, eta hortik etorri jatan ideia bat, ez, el haber nazido aquí, nire etxe horretan. Eta orduen egon nintzen pentsatzen, haber ze oroizapenekon lehena, nire amana, nire aitana eta nire aiztiana. Lehena. Lehenengoa, baina hori oso zaila da jakitzia, ez? Bai, eta orduen zenaren, más o menos, ez? Da horitzen hor pentsatzen, eta lehenengo oroitzapen horrek bihurtu ditut kantu bat. Zelako kolitxa, zure familizen. Niretzako omen alditxo bat, bai, ze gerora eskertze osoz nik ustot gurasoek, ez? Umetan ezara konturatzen, gero nera bezaroan kruzirraia. Eta gerora, esate oso, ostras, bale. Eta hor, aldozu ikusi pixkat komparatiban be, ze guraso tokau jatzuzen, tokau jatzuz. Claro, holan dira. Holan dira. Eta suerti eukidozu, orduan. Eta suerti eukidot, bai. Txe, guraso horrek suposatzen dut, zure ibilbide honetan, apoia zaitzuela, lagundu dutzuela, noiztik eukidozu zuke musikan ganako? Txikitzatik egon zara oso lotuta, etxian bizi izan duzu? Txikitatik bai, lotuta bai, egia da, nik umetatik asko landu hotela imaginazioe. Nire iztiepe bai, bisok. Paske nire aita eta ama be bai, nire aita batez be oso kreatibu eda zentzu hortan. Oso ameslari zedan ikuste dut. Como beti gazte mantentzen da nolako persona bat. Eta orduen nik uste dut etxian aukigogule espazio hori sortzeko eta imaginatzeko jakin barik sortzen zabizela. Beti bilizena espada dantzan, gidoiek idazten nire eskolako lagunekin antzerkisek egiteko. Bai? Gidoilari moduan bai? Edo zer. Berdin zan ondo dut txartu baina egin gauzak egin ez, eta kantuen beti, izpilo aurrien, gogoratzen dut lehena Hannah Montana. Oi, Hannah Montana, ole! Zemat ordu kantatzen Hannah Montana, izpilo aurrien. Hannah Montana zase zinean aportxu bat orduan zure... Bai, nik uste, bai, karo, edade bardineko egara, oin Miley Cyrus eta ni,
Torduen Hannah Montana urten zanien, zan lo más. Bai, de lo más. Torduen, pixkat hortik, takolo pirritx eta porrotx. Izen die nik uste nire musikalidadea esnatu da bien bai kausa bat. Ze politxa hori entzutea, urak musikalidadea sortzearen arrazoi badiela, bintzat. Bai, gainera euren empatiatik eta ongi etorri etengabe batetik, ez? Badielako espazio seguru bat edonorentzat, eta hori oso polite da. Hannah Montana. Hannah Montana. Pirritx eta porrotx, sekule ez neman pentsako esaldi baten batuko baina hola handa. Eta jo, ikusita zure hasierak 2016an YouTubeen hasi zinean eitzen zure kantuak, zure abestiak ezagutzen emoten, hortik gero crowdfunding batek, dirua lortu, eta hola aterazen duen zure lehenengo maketa. Bai, eta gainera izen zen super espero gabie. Karo, nik saso hartan ikasi jenaben unibertsitatien, nik enek izen gitarra jotzen. Ez? Ke ba, oin beze, a ber. Osa, nik orduan esperantzia badaukat. Badekuzu, bai. Zo zer badakit baina. Beste, osa, musikan desde luego inoiz ez da berandu, ez da kirolien edo moduen, nik uste ez dela inoiz berandu. Eta, toko jakon, nire klaseko bati tombola baten gitarra bat, unibertsitatien. Eta ez ban nahi. Entzentzen lagan euri. Da etxera jo nintzen, YouTubeetik pixkat eta rikitraka, eta hasi nintzen kantuek idazten, eta etxeko jo. Osa, tombolako gitxarria etxik hasi zinean kantuak idazten? Landa. Bueno, hau da, zoragarrez ja. La vida es una tombola. Total. Eta pixukidiek esaten sostien, jo, jadeko zuz bost bat. Hasi jotzen, tabernetan eta. Nire mailabin nire etxe ondoko taberna aten hasi nintzen jotzen, lagun estuek diela, eta bertan, eta gero hori, bakarrik ibili nintzen urte bat edo jotzen. Eta alako baten, ezagutu nahi nire oindien musikarixek, hasi ginen geratzen, animau ninuen diskoa grabatzera, nik esaten aben, nik disko bat, bai. Venga, aurrera, egin duen crowdfundinge, super ondo urten zala. Super polite dela crowdfunding baten bidez ateratzi ez. Claro. Osa, edo nork ezen jago esan hori. Gentian konfiantzatik. Bai. Gentiak zeo zer ikusi eban hor, eta zaban, abona da oneri lagunduen gotzak. Bai. Eta hortik, gaur hemen. Eta gaur egun bitu, 2016an, oso denpora gitxizan, izugarrizko arrakastia lortu dozu. Bai. Bitu, oindale egun batzuk egon zinean Madrilen, eta komunikabide ezagunenak hartu zaitxue, alfombra gorriz jagaz, kontapur bat hori. Bai, da bada sentsazio bat nahiko arrarue, ze bapatien ez dakit ikustie zuk beti admirau izen dozuzen personak, ez? Zure lana baloratzen, eta zure lanari kritika oso positiboa deien, eta zu zoriontzen, zuzenien, ni zoriontzen, esatezu, ostras... Adibidez, ipini adibide bat. Adibidez, Julio Ruiz, Radio 3-en. Radio 3 asko entzun izen da nire etxion, eta bada irrati bat musikaldetik... Alternatiboagoa jartzen da bena, esain komertzialak. Bai, eta kalidadea bilatzen da biena, eta hori sustatzen da biena. Eta bapatien sartzie, eta Julio Ruiz ez dela persona bat berez loreak botatzen doiena hortik, eta hori berak esan sosten. Eta soriontzea disko oso bategatik, eta gonbidatzi askotan bere programara, eta beti aukitzi arte bat hor, niretzak hori izugarria handixe da. Bai. Benetan handia. Eta Madrilen esan dugu, baina Euskal Herrian nok ez dago ezagutzen izaro be bai. Eta ni liuratute bizinaze. Ze adibidez oin hasiko garela kursalakin, Bikoitza, Euskalduna, Baluarte, Baiona, Aragoi ez be bai. Eta hainbeste jentek sarrerak erostiek, hainbeste jende goti disku erosten eta hainbeste jente mobitzen. Diskuak urten orduko ja hainbeste saldute eukidozuz. Bai. Durangoko azokan egindako lista, gero egondan lista espera bat esango gu, olako zerrenda bat, aurre salmenta bat egon da, eta urten orduko saldu duzuz hainbeste. Bai, eta eskertzeko da, nik sentitzen dudana da, olako gauza txiki bakoitzetik, maitasun opari bat. Nik, ez dakitzen bat disko erositila urten aurretik. Niretzako hori da, maitasun kartak bialikoa sostiezen moduen,
edo sarrerak erosi, ez? Eta bete oholtza bat, zen niretzako azkenien kontzertu bat aktiboa da bi partietatik, gu eta publikoa. Publikoa niretzako ez da pasiboa. Niretzako publikoak badeko eragin oso handixe kontzertu ez zelan jungo dan. Eta normalien sentitzen azain babestute, aske sentitzen azela aldoten dana emoteko, eta ez da erreza, norbere autojuiziotik eta pixkat ateratzea. Bai ez, zer momentu hori oholtza batera joten zoizenean, adibidez, kursala edo euskalduna bat, beteta daukasunean, bertigoa edo, ze sentitzen duzu, zer da horra urtean eta esatea, benga, dan emoten doia? Bai, bertigoa bai bat, ez ja murmullo antzuten dozu nien, eta hasten zara ulertzen zenbat jende dagoen hor, eta gero ja urten zara eszenario erdire, eta ikustozu jende hori dana. Karo, txalo egiten da bienien, kriston sarati edala, jasotze osune bueltan, eta haurek dauz hain posik, niri heltzen jatan posa da hainbeste, ez? Adrenalina dela, buah! Bai, pasada da. Gora etortzen zara oholtza ganean zozenean? Kriston gora. Super gora. Gorago ezin, ez? Ezin, gorago ezin, jo. Eta hori eskertzen da, eskertzen da ukitzi espazio bat nun alzaren benetan motibo hau. Batzutan dana da hain, dana koibidute, ez dakiz zer. Bai, kontu ziztu. Bai, eta uki espazio bat apurtzeko, nik uste dut behar dela be bai hori. Dana soltatzeko. Bai, dana soltau. Ez que agortu dira, sarrera guztiak ipini kursanen, eta beste egun bat jarri behar, sarrera barik geratu gara, niri pasazea. Bai, eta jo, eta jende asko da, Eta nik konturatzen az, niretzako oso importante da persona bakoitzaren denbora. Eta egotie jentie erabakitzen, beraien denbora, nahi da biela pasau, zu ikusten, edo beraien oparixe dala maite daben norbaiti kontzertu bateko sarrera oparitzi, Jo, niretzako norbaitek nahi zeti denbora konpartidu bere maiteekin eta bar, zu ikusten, jo, hori oso polile da. Bai da, politxa. Nik ikusi dutena da, diska berrezean, Invierno a la Vista, abesti, oso arrakastatxua, Paris bebai. Oso bideoklip politzak egin dozu zareina bebai, baina hemen oso landuak dagoz, bai atretzo, bestuari, dana dago oso zainduta, oso fina, oso, igual fantasiasko mundu hori erakusteko modua. Argi eukido zuola nahi zendula bideoklipak, garrantzi asko nahi dotzazula emon, igual irudi horri. Bai, zegoen nintzen, ni oso romantikana diskoen munduen, ze kontzeptu disko gustatzen jata fizikue, kontzeptuala izetie. Ez izetie bakarrik kantuen, zen ikuste dut bizi garela pixkat, esperientzien garaian, ez? Eta dana batera, ikusten dugu, baina entzuten dugu eta sentitzen dugu batera, eta hori nahi dugu nik uste dut. Eta orduen nahiko arginekon diseinatuko nebala narratiba bat, ezaugarri jakin batzukin, koherentea sonoroki eta iruditegian baita ere, eta bai argazkixetan, bai bideoklipetan, errepikatu erropak, kontaktuan jarri estilistak, danak buelta berdin aukitzeko, eta danak zentzua eta aukitzeko, sinisteko azkenien, ez, uniberso hori. Eta egia da disko honetan egin dutela nire inbertsiorik handixena, bai denboran, bai diruan, bai nik laga... Beti involukratzen az berdin, baina oinguen esan dut, con todo. Dana emongo. Dana, eta bai, nik uste dut zentzu hortatik oso gustora geratu nazela esan dut behitu. Nire kantoko irakasleik esaten dago beti, si no sale, que se muera. Orduan esan dut behitu. Ba, ingot zaiakera eiteko nik nahi dodan besteko ondo lan, edo aldo dan besteko ondo behintzet. Ez bada urtetzen, bueltatuko naz urla saiagotara, baina aldan bitartien guazen probatzera. Eta egixe da, emototzezuz baliabide batzuk Euskal Herriko zuzendarixe diela. Bideoklipetako Ekander Merino eta David Olariaga, eta emototzezuz baliabide batzuk nun benetan aldabien esplotau beraien gaitasuna, eta hori magia da. Eta magia, benetako magia. Bai. Zuk segaitzik, nun uste dozu dola zure arrakasta horren arrazoia edo? Zelan, inoiz galdetu dut zure buruari, zelan hain denpora gitzizan lortu dut hau?
zelan etorri da? Nik uste dut, gauza bat baino gehiagun kombinazio edala. Alde batetik aldo dalako egin hau da, enazelako jaio oin akaso Mediterraneoa gurutzatzen dabilen norbaiten papelean, igual kriston talentu musikala dekola, baina hor geratuko da. Orduen alde garrantzitsuena jaio nazelako leku baten nun hori aldodan garatu, eta hori hasteko. Gero, aukido dalako bai espazio bat, konfiantzazkoa nun berrematu jatan saiatzea, ez? Erosotasun batetik, esango dugu. Eta gero nik uste dut, lana, ze lan izugarri piloa egiten dut, eta nire inguruko danek bebai, lan talde potente bat gara danan atzetik, eta talentua suposatzen dut. Ez talentu berezi holan extraordinario bat, baina igual bai ez dakit gaitasun bat momentu hortan lekua egondan hori betetzeko. Eta nik uste dut hori dana eta holan suerte pixka bat. Magia pixka esaten duzuna. Eta hola. Eta dana garatu da, bai. Abestiak zeu konposatzen dozuz, zeuk itzen dozu dana, ala lan taldeak bebai, azkenean hor daukozu Iker Lauroga bat, oso musikari ona, ezaguna. Eukitzen dozu, suposatzen dozu zure taldean laguntza bebai, ez? Bai, nik uste dut klabea dela eukitzie jende ona inguruen, ona persona moduen eta ona egiten daben horretan, klaro. Eta nire kantuekin jutena nire musikarixen gana, diela Iker Lauroba, Uriol Flores, Julen Barandiaran da Garazi ez nahola. Eta lokalien gauzenien, nik jotzot kantue, eta esatotziet gutxi gora beran ondina joten nik jutie, eta hasten gara danok probatzen daron artien, eta lortzen dugu ez dakit zelan, beti funtzionatzen dau, eta lortzen dugu lan, ez dakit, kimika on bat, eta hasten gara kantu hori ondo jartzen, kantu horren onena lortu arte. Inork ez dauna, ez dakit, protagonista izen. Eta hori oso zaila da, aportatzen dabe asko, inbadidu barik, eta ez da erreza... Jo, eta inbeste jent, eta inbeste sortzailearen artean gainera, ez da erreza. Sorte handu duket horrekin, bai. Nire familia die. Nire familia lehen nekarren familiara gehitu die eta nire familia die. Garrantzitsua da igual inguruan eukitzea konfiantzazko jendea, ez da? Bai, eta egixe esatotzun, Ze askotan jende asko dago inguruen gauzak esatu duzuna, baina igual ez die egixe. Eta nik... Kritikak eta bebai, ez da jaso, babitu izan hori ez? Edo hori holan, edo? Bai, eta da simplea, baina ez. Ni beti pentsatzen dut, lagun honak ez die beti defendatzen zailuenak. Lagun honak die egixe esatotzuenak. Eta nik badaukeaz lagun on asko, eta orduen lantzien jartzen zailuenak lekuen, eta zuk haurek, klaro. Baina nik uste hori garrantzitsu edala. Zelan sortzen dozuz abestiak? Badaukozu egunian, hastian egun bat jarri, ez dakit edo, derrepente etorten jatzu, trenian zeizela, inspirazioa idatzen diot, eta zerbileta bat hartu eta idatzen pelikuletan eta inoiz ikusten den moduan, ez dakit. Ostra, hori bai, hori pasatzen da. Bai? Bai. Adibidez, kantu bat dau, libre, diskontan, lagun batekin egon nintzela, zozer hartzen, arratzalde baten, eta hasi ginen, hausnartzen matxismoan inguruen, egoeraren inguruen eta bar, eta hasi ginen etortzen gora, gora. Eta kriston empoderatuta joan nintzen etxera, eta kotxe viajien komposatu naren kantue. Bai? Letri holan, rakatakataka eta kantu eta melodia. Dana? Eta orduan errepikatzen joan nintzen ordu erdi kotxien, esazteko, ez zinaren mobilatara gidatzen neuen. Eta orduen heldu nintzen nien ja Donostire, aparkauna ben, eta grabaune ban, eta didez hori kurioso dekot. Osa, kotxean bidean egin zenduna, lagunakin berbetan egon zinen histori batetik, pum, holan urte ban. Bai. Osa, benetan inspirazioa etortzen da bapatian orduan. Bai, batzutan bai, gero egixe da, esaten dana, hobeto harrapatzen bazaiu lanien, hobeto. Egixe da, batzutan zirikatu inbiozule. Edo, zirikatu. Batzutan nik kanta konposatzen ditutenien badakit bebai zertarako nabilen. Osa, batzutan nik askotan egunerokotasun bat moduen sortzen dut. Gero ez doia inora, baina da nire oziorako edo ez dakizelan esan. Bai, zuk normalian
eitzen duzun gauza. Hori da. Osea, normala da zure bizitzan, konposatzen eta sortzen egotea. Hori da. Ez? Eta gero, ja beste gauza da, sortu duzun hori bideratzie proiektu batera. Badaukozu abestiren bat edo zoze sortuta dela, baina hor kajoian daukazuna ez zara usartzen ateratzen edo? Bai, edo sentitzen dudala ez dela momentue, edo beste buelta bat emongotzutena igual, edo igual ez dela sortu ateratzeko, igual sortu dela bakarrik hortxe egoteko, bai, badaukeaz. Zuretzako. Badaukozu abesti intimorik, inoiz abesten duzuna, baina ez duzuna kaleratu? Hola, sekretuan daukozunik? Ez, egixe esan, normalien oso intimoak dienak beti ateratzen ditut. Bai. Eta bai, geratzen, egia da, bai. igual inguruko jentiaren indiako abestiak daukozu zela bai, Bai. ez da oso politxak eta oso intimoak dira. Bai, eta egixe da, ez dakit nun entzune ban, sortzaile baten inguruko jentie kondenatuta dauela, sekreturik ezin aukitzera. Ze, karo, kontatzot duzun, zorrarazten duzun edo zer, gero izango da edo pintura bat, edo kuadro bat, edo danadalakoa, ez? Zauzela, esposiziora kondenatuta. Jo, baina zelako ederra da norbait txek zuri hori zuretzako zerbait sortzia, ez? Bai. Abesti bat, kuadro bat, pelikula bat, zeo zer. Bai, edo musa bat izeti ezu, ez da? Osa, hori izango zen, nik badeukaz musak. Eta iruditze jata oso, ez dakit, ente kuriosoa. Nortzut dira zure musak? Nire musak. Behi bat, diskonetan, nire familia, nire etxeko hirurek die nire musa, nire amama, Eli, aitan partetik dekoten amama, bebai izen da musa handi bat. Nire karrera musikal guztixen zier, nire bikotean musa handi bat izen da, eta espero dut izango da. Eta natura da musa handi bat niretzako. Natura? Bai. Usteot pilo bat dekola esateko. Osa, bibratzen da bela asko, eta asko esaten da bela. Sortzerako orduan, zuk abestia dugu euskeraz, erderaz, ingelesez. Pentsa eitzen duzu erderaz idatzeko edo euskaz, edo etorten jatzun moduan eitzen duzu? Etorten jatan moduen. Bai, ni fijatzen az sonoridadien. Eta orduen, esaldi bat badator edo hitz bat timbre hori gustatzen jatala, baina horretxekin aurrera. Bale. Sonoridadien arabera, esaldi hau emoten hau erderaz, eta? Kollarak. Eta kollarak gustau jata zelan sonatzen da ben. Tardun, hortik, jazta. Bai, euskeraz da. Hori da, ja euskeraz da. Bueno, eta euskeraz, erderaz eta inglesez gain, beste abesti bat oso ezagun egin dana da, katalanez eta euskeraz Mikia zein dozuna. Nire etxian besterik ez tentzuten azken aldean nire etxemia, eta negaoz, eskribrem abesti horrekin, ez? Bai. Nola sortu zen hori Mikikin katalanez eta euskeraz sortzeko abesti hori eitzeko? Berak idatzi zosten, Instagrametik. Bai? Bai. Zelan dan gaur egun, Bai. Ja, sare sozialetatik, kolaborazio bat. Eta esan zosten, hori, entzun dezeko zelan nire diskuek, eta gustatzen jakola asko nire musika. Arretute ez, urrengue. Eta hori, badekola, horretarako bakarri izan, lehenengo, mezue. Zoriontzeko, eta bar. Eta gerora esan zosten, ideia batekin nabil buruen, kantu batzuk nahi ditut jendiakin abestu, eta nahi gaut nuke kantu bat katalanez eta euskeraz abestu, ez dakit alko zendun itzuli letrasati bat eta nirekin abestu edo nadalakue, baiet zenutzen, itzuli neban, berak nahi bazabezen zati batzuk euskerara, eta etorri zen zestoara grabatzera, inauten estudiora. Super jatorra da Miki, Bai, super jatorra. itxura guztiz jagoko oso jatorra, naturala, humila, ez da, normala, bai. Normala. Zer bitu nun egon dan, Bai, bai. Hori da, telebista saio batetik urte ban, Operación Triunfo, eta gero ja beren ibilbidea dago eitzen abeslari moduan. Bai, eta orduen grabatu gendun, bera pilo bat emoziona usan, ze omen zan bere amets bat, bere kantu bat euskeraz kantaute egotie. Bai? Bai. Nik ikusi dut kontzerturatako irudiak eta Bera negarrez, bai. Zukurten zendunean eta nik be bai ikusten dutenean. Negarti bandaz, baina eske oso unkigarreza da besti hori. Letria eta esaten da bena. Eta melodia. Melodia da como, ez? Bai. Eta zuen ahotzak, eta zoragarreza. Bai, guai egon zen esperientzia gainera berak, diskorako, grabaketarako, euskeraz kantauan.
estribillo osuen iratzetik koru egiten dabil euskeraz. Bera da, ez da atzetik egiten da. Eta ez da erreza, Ze gainera ez da errepikatzen, ze bere letra ditxoso horretan ez da ezer errepikatzen. Eta orduen dana aldatzen eta erraztasun handixe deko. Zoragarria sortu duzuena. Ez da kolaborazio bakarra urten indozuna, indozu beragaz, baina zure diskuan be, Invierno a la Vistan, daukozu kolaborazio ederra. Bai, Xoel... Xoelekin. Izen da 2019ko highlighta niretzako, Osa, indoten gauzarik... Deskubrimendu. Bai, honenetarikue, top 3an seguro, igual nire bizitzan. Bai. Ze ni oso fana izenaz berie beti, eneban espero baietzik, eta eske baietza jasot, baina ez bakarrik baietza jasot, baietza berekin laguntasun bat aukitzi egoin, bere eskuzabaltasune, etortzie grabatzen, junitzen Madrilera grabatzie, bideoklipa grabatzera etorri zala bebai, harremanetan jarraitzen dugu, eta niretzako... Esan aldozu bete dozula zure ametzetako bat? Bai. Bai, eta hori entzuten dut. Osa, nik Xoel maiten eban ezagutu horretik, ez? Eta hori ikustiek eta ezagutu izenak eta koinziditzeak, ez? Nik uste naban horrek ezagutu otenakin. Adibidez, kantu bat Tierra, niretzako dela zoragarrixe. Eta hori abesten dut, askotan entzuten dut. Eta hori abesten dut, eta imaginatzen dut bera abesten, eta unkidu jenaz, bai? Badau beste norbaitxaz guztako jatzuna itxia egunen baten beste ametzen bat, edo lako nonor miresten dozunat esan, egunen baten honeaz nahi dute abestu. Asko. Badau artista frantses bat, nahiko nukela guztoko jatara berekin abestie, deitzen da POM, P-O-M-M-E. Bebai niretzako izango zen Natalie Lafourcade edo Nora Jones. Nora Jones, hombre. Edo Billie Eilish, Billie Eilish. Asko da, osea. Amesten jarrita. Izaro, kanpoan ibili zara, Mexikon. Badau zeo zer geratzen jatzu nahi txeko esateko hau da egin nahi dutena? Bai, piloa gauza. Nahiko nuke adibidez, Europan jo, nahiko nuke. Askotan, Latinoamerika egin dugu saltoa, baina Europan ez dugu egin, eta Ipar Amerikan be nahiko nuke jo. Orduen hori da nire etorkizuneko plana. Zu konturatzen zara azkenean zarela ez da erreza musikati bizitzia eta gitxiago Euskal Herrian, ez? Euskal musikari oso gutxi bizi. Eta zuk lortu dozu, eta horretan zabiz. Bai. Ez? Eta momentuz bai, eta utzikotzet. Gogor. Zuk uste duzu erderaz abestiak, euskeraz bakarrik abestiak, azkenean limitazio batzuk dauko zela holan arrakasta eukitzeko? Aukileik ez, baina ni konturatu nazena da hizkuntza gehienetan muga handiagoa dela buru barruen, kanpoen baino. Egixe dana da, Euskal Herri mailan dekogun industria dekoguna dela, eta ez dauz bere sortzaileak ekonomikoki sustentatzen ikustea besterik ez dau. Eta hor, buelta de arroska bat eman beharko geunke. Espainia estatuak bez gehiagi, Osa, badauz... Baina kulturari eta musikari eman behar jako lago sostengu. Claro, eman behar jako sostengu bat. Bai. Izaro, bukatzeko eta nire zoriontsu etxera ziteko zeo zertxa abestuko nazu? Ja, agur esateko da. Zer abestuko zut? Zeu nahi duzuna? Zer abestuko zut. Azkenengo diskoko zeo zer igual edo beste zerbait nahi baduzu? Aia goi. Calcetines altos, pies en botas, jerseys abrochados, bufandas y colchas, ventanas cerradas, cristales con vaho, charcos y gotas, balcones mojados. Ui! Eskerrik asko, Izaro, benetan, zoragarria zara. Zuri. Eta, ondo jundeila dana, ametik aurrera, benetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan.
Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun.